Telepizza presenta Pizzalada, una deliciosa combinación de pizza bacon crispy, cubierta de ensalada César y pops de pollo. Descubre la pizza más sorprendente. Telepizza. Bixer ikusik hau ez. Egizia uneko unin ez gazela heltzen, normalan modun, baina nik uste dut konpetitzeko prez gauzela ez, orduan Iako guaz bizerko egun heltzeko eta ia realon bat ikusten dugun jakinde, ondino gure bersiñoik onena heltzeko denpori biaule. Ez dakit, horrek tranquila laten mazaitxu, baina ez dakit, egizia da uneko unin ez gauzela, baina uste dugu konpetitzeko mon gauzela eta partidon bat eitxeko mon bebai ez, orduan ez da eskusa bat bez, badakigu eliminatozio pasoen bidogule eta konpetitzeko prez gauzela ez, hortik aurrera ikusiko abertzelan gauzan. Nik uste dut ikusi eure zelako dizen, nik uste dut bizar, iniziatibik euk erengo dugule, baina argi eukibiko dugu zer ditxun dugun baloiaz eta baloi barik ez. Nik uste dut bizarko partiduk markaulikela eta nahi dugune da bizar partidon batein eta maitza gaur alde jarri, bueltako partidureko horrez abantailaz juteko. Lehenko helburu irabazti da ez, bizar irabazti nahi dugu, gero irabazten mau gol bat baino gehiago gaitxik, hobeto, eta irabazten mau gol bat baino gehiago gaitxik eta ez bu goli jasaten, perfecto ez, lehenko helburu irabazti da. Bizkatango futbola zer dan ez, nik uste dute talde langile badala, oso solidari xudi, ez da baloi bagaldutu eta moten, eta gero aparte nik uste dut, adibidez lehenko Astin Holandan, egon zan fase bat, eurek baloi ondo mobidu bena eta partioan kontrola erubena ez, orduan eurek ez dauki inongo, arazoik zuzen jokatu edan, zuzen jokatzeko, baina laga eskero, nik uste talde hona dala bai. Nik uste lan izango dela, talde bixen karakteristika gaitxik eta hori ez da arazoa gutzako ez, baina bai jakin bidogu zein bidogun ez. Gauza iniziatiba iruti, baina iniziatiba irutetik aparte, sakontasune betopo bikogu eta duke guzena aukeretan asmau ez, nik uste hori izango dela klabetako bat. Azkenean beti egunero itxen dira probak eta horretzetako da zentramentuk eta amistosuk ez, eta atzoko alantzerako izango da bizarko talde. Baina holan tokau da eta frontoan bidugu ez, lehenko temporadian baituzan momentutik enkixen hau etorriko zala eta presiñoi ez, eta bakarrik ilusiñoi bebai eta nik uste dut responsabilidadi bebai ez, pasauen bidugu eta konstientega, aurkari igual gogor bat daukagule, pentsatzen dune baino gogor haue, baina badakigu gauzak ondin eskero aurrera pasauen kela. Azken batean ustalien gaundin eta ustalien normala da olako movimentu gauti eta olako gauzi buruz berra itxi ez, baina badakigu nun gau esan, zeintzu jokalarixikin gau esan eta hori ez da eskusa bat eta buru belarrega bizarko partidun, jakinde ustalien gauzela eta horre gauzak horre gongo dizela ez.